Kaixo! Bueno, gaurko hontan light erritmoaren timba ikasiko dugu. Prest zaudete? Imaginatzen dut ja pasia atea zatela eta indar berrituta zaudetela. Beraz, aurrera bideoa. Timba light ritmoa ikasteko egingo deguna izango da bi tartetan banatu. Orduan, lehenengo zatian egingo dugu lau golpe, izango dela grave, agudo, agudo, grave, bai? Tun, taka, tun, tun, taka, tun. Bai? Orduan, hori lehenengo zatia denez, bajun, pixkanaka hasieran hori praktikatzen, tun, taka, tun, tun, taka, tun. Eta azkarago. Bai? Eta gero, bigarren partean, izango da, hau bezala, baina hiru azenturekin. Beraz, ezkerrean beste azentu bat sartuko dugu pixkat lehenago. Izango litzake, tun, taka, ta, tun. Bai? Egia esan, azkenengo golpea hau hasiera litzake. Beraz, bigarren zatia saktuki izango litzake agudo arte. Tun, taka, ta. Gero, grabearekin jarraitu behar dugu, hiru aldiz egingo dugulako. Baina, bueno, zatia den bezala ikusteko, grabe bat eta hiru agudo. Tun, ta, ta, ta. Tun, ta. Azkarrago. Eta orain, egin behar deguna da, lotu. Lehenengo zate hori, esan degula, bi agudokin, eta gero, hau, hiru agudokin. Eta nola, juntatu egiten diran, ja, grabea sartuta dakagu. Beraz, tun, taka, ta. Bai? Tun, taka, bai? Eta, azkenengo bigarren parteko zati hau, hiru aldiz errepikatu behar dugu. Hiru aldiz bata bestearen atzetik, eta hor, ja esaldia bukatuko litzake eta berriro hasiko ginake lehenengo partearekin. Bai? Beraz, esaldi osoa izango zen. Lehenengo partea behin, bigarren partea hiru aldiz. Tun, taka, tun, taka, ta, tun, taka, ta, tun. Bai? Hiru aldiz. Eta hor, berriro hasieratik hasiko ginake. Tun, taka, berriro. Bai? Ondo. Praktikatzeko egingo dugu. Pixkat polikigo eta gero ja jarraian. Orduan, jarraian egiten badegu, hau egin da gero, berriro hasieratik hasiko ginak, Hori, egin behar dezua, pixkanaka praktikatzeko ikusi. Kontua dela, lehenengoa behin egiten dugula, gero, taka, ta, tun, ta, hori, taka, taka, ta, hori,
hiru aldiz, bai? Beraz, bat, bi agudokin, eta gero, hiruko, hiru, bai? Vale, berriro ingo dugu, baina, pixkat ja, abiadura azkartuz. Hemen, fondotik entzungo genukena izango zen. Zurdo, lehengo zurda, bigarren zurda, pin, pun, pin, pun. Eta kortekoa, pin, pun, pin, pun, pin, pipi, pun, pun, pin, pun, taka, taka, tun, tun, kin, tun. Eta gu, sartuko gainake, tuntaka, tukataka, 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 tuntaka, tukataka, tukataka, tukataka. Bai, azkarra da, abiadura. Orduan, lasai, hasieran hasi poliki, eta gero jun azkartzen. Bai, pixkat azkarrago egingo dugu. Bat, bi, hiru, lau. Eta azkarrago, hiru, lau. Bai? Bueno, horrekin badaukazue praktikatzeko pilo bat. Esan bezala, saiatu hasieran oso poliki egiten. Tun, taka, tun, taka, tun, taka, bai? Hori da, esaldi osoa. Orduan, isiltasun bat sartzen badezue, ja pixkat buruan sartzeko zein dan. Tun, taka, tun, taka, tun, taka, tun, taka, gelditu eta berriro, bai? Behin, ja, argi daukagunean, jun lotzen. Bai? Eta horrekin badaukazue lan egiteko pixkat. Animo, asko praktikatu, sarkada bat.